Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, jauna, errukirakigula jaiko guztizatzua eta gure pekatuak barkaturik eranak eta betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Jaiko jauna, egia erakusteko eta Elizaren pakea sendotzeko doaia eman zenion Ireneo Gonzalo eta Martiri doatsuari. Berri itzazu, haren otoizez, gure pakea eta maitasuna. Indar guztiaz saia gaitezen beti, gizakien arteko batasuna egiten. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen liburutik. Txedeziaz erregez txeneko bederatzigarren urtean, 10. hilaren 10ean, Nabucodonosor, Babiloniako erregea Jerusalemen kontra etorri zen. Bere gudari guztiekin, hirian aurrean gelditu zen, eta hiria estriz inguratu zuen. Hiria inguratu egon zen Sedeziak erregearen 10. urtean arte, 9. hilaren 9. Kosetea nagusitu zen hirian eta herriak ez zuen zer janik. Tarte batetik iriki zuten hiriko arresien eta errege iesi joan zien. Gauez gizon guztiek erregearen baratze ondotik den bide paret arteko atetik joan zen. Kaldearrak hiria inguratu dizutela eta Jordan zelaieretarako bidea hartu zuten. Kaldear gudariek erregearen ondotik jo zuten eta Jeriko zelaian aurkitu. Bitartean gudari guztiak barraitu zazkio bera bakarrik usten zutela. Kaldearrek hartu zuten errege eta Riblara eraman Babiloniako erregearen gana eta honek epaitu egin zuen. Sedezia zen, semeak aitaren aurrean hil erazizituen, gero berari begiak atera zizkion, kalteak ezarri eta Babiloniara eraman zuen. 5. hilaren 7ean, Nabucodonosor Babiloniako erregearen 19. urtean Nabusarden zaintzaile buruzagia Babiloniako erregearen zerbitzaria Jerusalen sartu zen. Zuen antzien jauretxeari, erregearen jauregiari eta etxe guztiek. Buruzagi horren zaudela kalteak udariak urrera bota zituzten Jerusaleko arresiak, Nabusarden zaintzaileak, buruzagiak erbestera eraman zituen hirian gelditutako jende hondarrak Babiloniako erregearen gandik igaro zirenak eta gaineko guztiak herriko jende zenbat masti zai eta nekazai utzi zituen. Jauna esan da.
Evangelioa San Mateoren liburutik. Jesusek menditik behera jaitsi zenean jendetza handia zuen ondoren, eta horra non etortzen zaion lehen ardun bat, eta auspez honela mintzatu zitzaion, jauna, zuk nahi baduzu garbi nazakezu. Jesusek eskua ezarri zion eta ukitu egin zuen esanez, nahi dut garbi geldi zaitez, eta berehala garbitu zitzaion legenarra. Eta Jesusek orduan, begira gero, inori ezer esan, zoaz eta ager zaitez apaizarengana, eta emaiozu Moisesek haientzako ageri bezala agindutako oparia. Jaunak esana. Gaurkoan Elizak Liongo San Ireneo ospatzen du. Hain zuzen ere, bakar-bakarra goizetik ospatzen den festa bat. Atxalden izango baitaia San Pedro eta San Pabloren bezpera. Eta solemnidade ezatekin gaur atxalden eman izan baginu meza, goizean eman beharrean, eman duginude San Pedro eta San Pablona. Baina, bakar-bakarra, ekainaren 28an goizean, gogoan hartzen da Liongo San Ireneo. Halako santu, esan genezake, itzal haundi xamarrekoa dugu. Lehenengo mendeetakoa. Eta horrek ere ematen dio halako, esan genezake, esan nahi berezi bat. Jesusen gandik oso gertukoa delako. Denboran batez ere. Hau da, lehenengo haiek eduki izan duzuten halako aukera berezi bat. Zuten ezagutu Jesus, ez zuten akaso bere garaien ezagutu Jesus ezagutu zuten beste pertsonak, baino bai nahiko gertu informazioa edukitzeko aukera izan zutela. Piskat guri akaso, 19. mendeko histori bat edo familitik gaiatzen bazaigu edo holako kontu bat bezala. Haiek eduki zuten halako aukera berezi hori, eta horregatik esaten zaie Eliz gurasoak. Eta badute halako paper eta toki berezi bat. Elizan, aquellos que llamamos padres de la Iglesia, que tenían como varias características. Por un lado, tienen que ser cercanos en el tiempo a Jesús, de los primeros siglos. Es decir, que les ha llegado una información, como decía, muy cercana, muy fidedigna. Por otro lado, tienen que ser rectos o correctos en la doctrina que enseñan y también una vida, vamos a decir, santa. Con esas tres características se consideran padre de la Iglesia a una serie de autores eclesiásticos de los primeros siglos. Cuando hablamos de la revelación de Dios, decimos que solamente tiene una fuente, pero que tiene dos manifestaciones de esa fuente, que son la Sagrada Escritura y la tradición. Esto es algo, vamos a decir, identificativo del catolicismo. El protestantismo, por ejemplo, Lutero negaba la tradición, decía la sola escritura, solamente la escritura hay que tener en cuenta y no la tradición. La tradición sería aquello que se ha transmitido oralmente y no desde el principio por escrito. Es decir, los evangelistas no pudieron escribir absolutamente todo lo que hizo y dijo Jesús. No pretendieron hacerlo. Los evangelios serían ahora un montón de tomos que para llevar de un sitio a otro tendríamos que ir casi con un carro para llevar el evangelio de un lugar a otro si hubiesen hecho una crónica de cada día que hacía Jesús o absolutamente todos los discursos y todas las cosas que hizo día por día o año por año. Hubiese sido algo absolutamente imposible casi de conocer y de leer. Ellos fueron a buscar aquello que les pareció más importante, como en un partido de fútbol se buscan las mejores jugadas y en 2 minutos puedes resumir lo que ha pasado en 90 minutos. Y de esta manera los evangelios buscan como las mejores jugadas, digamos, o lo más importante que hizo Jesús. Pero también otra serie de cosas que dijo e hizo Jesús se han transmitido oralmente. Aquellos que lo vieron se lo contaron a otros. Y la fuente que tenemos de conocimiento ya en nuestra época, después de 2000 años, es casi imposible que haya una transmisión oral de 2000 años.
Pero aquellos padres de la Iglesia que escribieron en aquellos primeros siglos sí que aportan una serie de datos que se consideran parte de la tradición de la Iglesia, porque gracias a ellos conocemos más cosas de las que enseñó Jesús y de las que los apóstoles pudieron transmitir desde el principio del cristianismo. Y uno de estos padres de la Iglesia es San Ireneo de Lyon. Él tuvo como dos características muy importantes. Por un lado, siempre buscó la verdad, la recta doctrina, tratar de ser lo más fiel posible a lo que Jesús realmente enseñó. No dejarse llevar por las modas del momento o por las filosofías que estaban en boga, sino tratar de ser lo más fiel posible a aquello que había enseñado Jesús. Pero a la vez que trataba de ser lo más fiel posible a lo que había enseñado Jesús, buscaba también una postura integradora, una postura unificadora, pacificadora. Cuando una persona es, vamos a decir, maximalista y se enroca solamente en una postura y dice esto es así, y todos los que piensan distinto, todos los que dicen algo distinto, entonces es imposible llegar a una forma de consenso o de pacificación. Pero la actitud de él no era renunciar a aquello que él entendía que había enseñado Jesús o que era verdad, pero sí a tener una actitud comprensiva, una actitud abierta, una actitud dialogante para buscar convencer, para buscar llegar a consensos con aquellos que querían verlo de una forma distinta. En ese sentido, contribuyó muy beneficiosamente a la unidad de la Iglesia, porque su actitud ayudaba a esa unidad, a estar todos unidos, a estar todos juntos. Finalmente, y con esto termino, derramó su sangre por aquella fe que él había defendido con todo su corazón. De esta manera, por eso celebramos de rojo, porque es mártir y murió por defender la fe de Jesús. Eskatzen diegu gaurkoan, berak fedea eta eliza maite izan zituen bezala, guk ere maita ditzagun. Eta egin ditzagun orain gure eskatu. Eskatu dugu, gaurko egun honetan bereziki, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonatiko egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun jaunari. Gure eskaria. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko Meza Santuak bereziki, Bizenta Ezkurdia, Mikel Iriarte, Manuel Arregi, Maria Urbieta jaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aitauna, Diosez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo jaunaren bitartez. Amen. Amen.
aita guztiz, santu jangoikoa guzti du betieko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede ikorren edaraz, indar berria ematen diozu beti zure erizari, eta argilo erakusten guri zure maitasuna. Zure salvamen asmoa gugan bidedadin, santuen ejemplu ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, oz betean kantari. Kanta ezagun aingeru Afalungo berdin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok. Hau nire odolaren karizatata, itun berri eta betiko horren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztu biziaren ogia eskaintzen dizugu eta salvamenen kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure gaitzari onartu dituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odola jartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna guztian zahaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco Gureita Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko utxaropenean handiran gure sendiak eta hildako guztiak. Bereziki, Vicenta, Mikeli, Manuel, Maria, haritzazu zure aurpegilaren arretan. Erruki zakizkituaren guztiok betiko bizitza ditsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Beratsuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta kristaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta zuri aita jangoikoa guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan beri zure izena, etor beri zure errenua, egin beri zure naia zerua bezala.
eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesus Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai daudela. Jesus Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea uzten dizuen, nire bakea ematen. Begira zure egizaren sinismenari eta ez gure egatuei. Eta zure gogoa bezala eman duzu egizari bakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Bai duzue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuik ezekezu mundu bekatua, errukin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuik ezekezu mundu bekatua, errukin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuik ezekezu mundu bekatua, Ona hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren mailadetua. egin dezagun otoituz. Jaunatze honen bidez, jauna, gehitu ezazu gugan fedea, fede hau
eriotzaraino gordetzeak Ireneo gozai santuari ospea eman zion bezala. Zinez, fede berori jarraitzeak iritsi bezaigula guri santu izatea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Azte jaunaren pakean. Aige!